Pasaden asteartean, emakumeek zineman duten egoera aztertzeko lanean ari diren hainbat erakunde eta elkarte batu ziren Grosen, eta bertan izan genuen gure lehendabiziko gonbidatua. Epatu bezala, Izaskun Arandia hemen ere elkarteko presidentea. Kaixo, Izaskun? Kaixo. Zer nolagoa izan zen topaketa? Ba, beteta, aretoa bete gendun, oso interesgarri izan zen, hausnarketa politiak egin zian. Eta bueno, konturatu ginean ba egiteko asko dagoela oraindik, ez? Emakumeak ikusentzunezkoan behar dugun berdintasuna lortzeko. Oraindik geratzen zaigu. Baina behintzat, astapen bat bada eta bai. Jarraipena izango duena, ez? Bai, noski, bai. Eta gaina zinemaldiak eman digun aukera, ez, eskertzekoa da. Espazio hori eta denbora hori eman digu ba, gauza hauetaz hitz egiteko, hain garrantzitsuak dian gauzataz hitz egiteko. Hain justu, udazken honetan okorez banago datu batzuk plazaratuko dira. Euskadi mailako datuak ikerketa bat egon da kulturaren euskal behatokidik egindako ikerketa bat. Oso ikerketa interesgarri izan da, baina oraindik datuak biltzen ari dira eta datuak argitaratu nik uste urtearen bukaeran edo argitaratuko dituztela, baina ja aurkezpenean datu batzuk azaldu ziren, bai. Eta datu horietatik baten bat azpimarratu behar bat zenu? Bai, nahi atentzio asko eman ziten, adibidez, ba, beste Europa mailan ere gertatzen den bezala, adibidez, ba, Euskadin ere ikasketa unibertsitarioetan ba, ikusentzunezko arekin zer ikusia duten ikasketa unibertsitarioetan matrikulazioak ba, 10-6 emakumeak dira. Baina gero hori ez da islatzen lan munduan, ez? Industria nola baina. Bai, hori da. Eta lan munduan ba, datuak ere badauzkagu eta dira ba, justo alderantziz. Hau da, 10-4 emakume dira kontratatuak. Eta 4 zuzendaritza postutik 3 gizonezkoak dira. Eta nik uste hor datzala, hor dago koska, ez? Hor dago fokoa. Bai. Nik nahiko argi daukat hori dela fokoa eta bueno, ikusgarritasun falta edo baita arazo bat da gure kasuan, ez? Baina, ipatu bezala, datu oso osagarri guztiak alegia, urte bukaera alde horretan edo jasoko. Bai, pentsatzen dut baietz, bai. Adi egongo gara, bai. Datu horien zait. Gainontzean, hemen ere elkartean, zer nolako dinamika dara mazue azken denboran? Ba, bueno, egia esan azken denboran, udara partean, bueno, gelditu ingea, ba, pixkate martxotik, euki dugun aktibitate hori pixkate lasaitzeko, ze izan zen oso, bueno, kolpezko ze izan zen, sartu ginen, eta ja, ba, martxotik 150 profesional dauzkagu erregistratuta gure datu base zoragarri hortan, eta, bai, lan asko ekarri digu, eta, ba, bueno, gauzak txukun egin nahi ditugu, eta orduan, ba, udan ere, ba, filmaketak eta bakoitzak bere lana dauka eta bueno, pixkat paroi txiki bat izan dugu eta guen berriz hasiko gea udazkenean gure aktibitatearekin, ez? Eta bueno, egin izan du duguna izan da ba, happy hour edo guk deitzen diogun happy hour ekitaldi batzuk, ez? Ba, elkar ezagutzeko. Guk daukaguna da gure tresna nagusia da datu basea. Eta datu basea, claro, daukana da oso ondo dagola, baina ikusgarritasun hori lortzeko oso ondo dago, baina virtualtasun hori pixkat kentzeko edo mozteko egiten ditugu topaketa hauek oso giro informalean, ez? Eta ba, bakoitza bata bestearen proiektuen berri izateko eta elkarlanak eta kolaborazioak sustatzeko ba, ba, elkartu egiten gea. Gero, baita, ba, proiektzioak antolatu ditugu, bai giza eskubideen festivalarekin kolaborazioan, eta tabakaleran ere, egin ditu proiektzioak, eta bueno, nik uste hortik jarraituko degula. Batez ere, ba, emakume zinegileak eta ikusentzunezkoan lan egiten dugun emakumeen gure lanen ikusgarritasuna sustatzea eta gure elkarren arteko kolaborazioa sustatzea. Izan duzu topaketa aipatu dugu zinemaldian, topaketa berriak izango dira epe laburrera?
Bai, bai, hori da intentzioa, ez? Gu denak, hemen gauden batzar, hemeneko batzarrean gaudenak denak ari gara lanean, ikusentzunean, eta nahiko zaila da... Dena, bueno, dena adostea. Bai, adostea. Eta denbora izatea batez ere, ez? Horrelako zerbait antolatzeko. Baina bai, bai daude aurre ikusiak zenbait ekitaldi hemendik urte bukaerara. Bai. Eta ja ari gara ja, datorren urtean, hemen zinemaldian izandako aurkezpena hain arrakastatsua izan zen, eta nik uste denak oso gustora gelditu ginela. Bai, ari gala datorren urtekoa prestatzen, denborarekin prestatuko dugu, eta izango da pixka bat, ba, zerbait handiagoa, ez? Espero dugu ba, jende gehiago biltzea, eta hori da. Nazioartera begira ere nahi duzuela egin hemen eretikan, alegia nahi duzu ez Zubi Berriak eraiki, baita ere ezagutu beste esperientziak? Bai, datu basea momentu honetan estatu mailan funtzionatzen du, hau da, ba, Bartzelonan dagoen zinegile bat erregistra daiteke. Eta gure nahia da, benetan, ba, ingelesezko bertsio bat irekitzea, datu basekoa. Eta, bai, Europari begira. Europari, bai, hori da. Eta orduan nik uste horrek erraztuko duela baita, ba, kanpotik koprodukzio bat eginez datorren, ba, ez dakit, produktora bat edo zuzendari batek, ba, eskura izatea, ez, hemengo profesionalak, ez? Ba, sartu datu basean, da, esan, bueno, fokista bat behar dut, ba, horreukiko du zerrenda, ba, hemengo fokistena, eta alderantziz ere, balio du, ez? Ba, hau da, nik balimadokat koprodukzio bat, eukiko etena gaina, jogurina boro barekin garatzen ari naizen dokumental hori, ingalatarran izango da, rodaje erdia, orduan nik nahi balimadet, jakin nahi balimadet, han ze produkzio laguntzaile izan ditzakedan, ba, bueno, horre datu basean egon daitezkela, ez? Baina, bueno, hoi beste lantxo bat izango da, orduan, ba, bueno, pixkanaka, pixkanaka. Bakoitzaren lanaren arabera eta alden neurrian. Zinemaldiaria dagokionez, eta emakumearen presentzia, izan filmetan eta gainontzean, ba, fitxa teknikoetan eta beste, egin duzu azterketaren bat, behiratu duzu behintzat pixka bat, emakumearen presentzia zenbatekoa izan den ekitaldi honetan? Zinemaldian orokorrean esan duzu edo... Zinemaldian eskain dituzten filmetan, alegia. Bai, nik zoritxarrez oso zine gutxi ikusi dut, lan asko izan detelako. Hori ez da txarra. Ez da txarra, baina, bueno, zinemaldiaz disfrutatzeko aukerarik ez dut izan, ez? Badakit gainetik oso gainetik begiratuta, ba, adibidez, sekzio ofizialean pelikula bat bakarra izan da emakume batek zuzendua. Gero ja zuzendari berrietan bai egondala presentzia handiagoa, ez? Eta guk Jose Luis Rebordinos zuzendariarekin ontaz hitz egin genuen, eta, bueno, ba, bere erantzuna izan zen, beraiek bilatu dituztela, baina ez dituztela bidaltzen hainbeste filme, orduan aukera ere gutxiago dagoela, ez? Nik uste torregin behar dela beste erabateko lana, ze egon bagaude, EUA, Europako ikusentzunezko emakumeen sareak, bere ordezkariak etorri zian gure aurkezpenera, eta esan zuten badaudela, mundu mailan gainera gurea bezalako zinemaldi bat internazionala denez, ba, egin behar dela esfortzu gehigarri bat, ez, emakume horiek bilatzeko eta aurkitzeko. Badaudelako. Badaudelako, bai. Horregi esan, urrengo edizioari begira, 65ari begira, lanein gehiago egin dezakezen zuretan zinemaldiak, eta kaso bildu gozareta aurrez beraiekin. Bai, noski, bai. Guk esan genion zuzendaritzari, ba, guk elkar lanean eta laguntzeko prest gaudela, eta ba, prozesu hori aurrera emateko prest gaude, bai, noski, bai. Hori hemen ere, elkartari dagokionez, baina, saltza askotan sartza gustuko duzu, gizaskun. Bai. Eta oker ez banago, epe laburrean badator film labur baten errodatzea. Bai. Night Shift izenekoa. Eta pixka konta eguzu gehiagire, ezingo duzu esan, duzu aurratu nahi izango. Baina, ze lanera dator? Ba, ostegunean hasiko gea grabatzen, beraz, ja. Hemen Donostian grabatuko dugu. Eta orain dela 9-10 urte idatzi nun gidoi bat, gidoi batean oinarritzen da, Londresen bizi nintzen garai hartan. Eta nire goian bizi zen emakume boliviar bat, imigrante ilegala zen. Eta berak Bolivian
utzi zitun bere semealaba guztiak eta Londresera etorri izan ilegalki, ba bueno, ba ekonomiko bilan, bai, lana egitea, lana bilatzea eta nik ezagutu nunean, ja faltatzen zaizkion semealaba bat, semealaba pare bat faltatzen zaizkion ekartzeko. Eta urte guzti hortan zehar berak egintzun bakarra izan zen lana egin garbitzaile moduan eta dirua bildu banaka bere familikide guztiak ekartzeko, ez? Eta nik ezagutu nuenean hori bi falta zitzaizkion eta noski bere ingeles maila oso bajua zen, ordu nerekin aprobetxatzen erderaz hitz egiteko, ez? Eta gazteleraz eta berarekin hitz egiten un bakoitzean beti familiaz hitz egitean beti negar egiten zuen eta nahi horrek asko impresionatu zuten, ez? Eta bera inspirazio bezala hartuz, ba, gidoia bidatzen duen. Eta da, ba, bizka bat hori, da emakume atzerritar bat, ona, klar, Donostira itzuli nintzanean orain dela urte, egokitu egin nuen, gidoia, ba, hemen filmatzeko, ez? Eta historia da hori, ba, emakume atzerritar bat hemen dago, Donostian dago, hemengo antzoki batean lan egiten du, gaueko txandan. Eta, bueno, kortoa da gau konkretu batean antzokian gertatzen zaion zerbait. Ez dugu gehiago esango. Zensurezki errodatzen agien zerbait gehiago, gaineratzeko aukera izango duzulako. Bai, bai. Shift, ingeles izango da? Ez dauka elkarrizketarik. Ah, beste spoiler bat. Bai, beste spoiler bat. Izango dira 13 bat minutu, gutxi gora bera, eta bai, elkarrizketa gabe. Beraz, bueno, teknikokin nahiko erronka politia eukiko deu. Bi aktore principal dauzkagu, bueno, bi aktore bakarrik dauzkagu. Kameoren mate bai, kameo interesgarri bat. Eta extra desente. Estena baterako bintzate extra desentera bilko ditugu. Eta beraz, ba, bai, nahiko erronka potentea izango da. Gauza da errodatzea eta beste gauza da ondorengo lana. Noizko horrek gusten duzu aurkeztea? Ba, pentsatzen dut, estrenaldia, bintzat estrenaldi, bueno, pribatua edo izango dela justo gabona aurretik. Eta, bueno, esan behar dut baita, hemeneko, bueno, gure pentsamoldearekin jarraituz, gure lantaldea uneko 75 emakumea gea. Orduan, horrekin baita demostratzen da, egon badaudela, teknikari emakumeak, profesional emakumeak oso preparatuak, eta batez ere jende gaztea oraingo belaunaldi berriak, ba, teknikoki oso prestatuta daude, eta izan daitezke, ba, beste edozein gizon profesional bezain trebeak, eta beraz, ba, bueno, bilatu egin behar dira, hoi da koska. Eta hori ere ez da zalantzan jarri behar ere, ez da pentsatu ere, ez zait konparatzio bat ere iruditzen alakotaz hitz egiten dugunean. Aipatu dugu film labur hau, baina jogurini baboroba ere aipatu diguzu. Bai. Ez dakit, guk aste nahiko mugitua izan dugu hemen, elkarrizketa asko eta mugimendu asko, baina zu ere badirudi asko zabiltzala, motorra oso marxan bai, duzula eta asko nahiko berotuta, beraz, proiektu asko ikus bai. Eskuartean. Bai, gertatzen da, bueno, proiektu batzuk dira oraingo, beste proiektu batzuk ba, urrutirago, ez? Denboran urrutirago, orduan ba, hortxe gabiltza kudeatzen justu, ez? Bat eta bestean, bai. Hor gaineratu hartzen, film laburrarekin crowdfunding kanpaina bat ere baduzuela, bai. Eta kaso merezi du komentatzeak. Bukatu da, ja. Ah, bukatu bai, da. Bai, bai, bai. Ba, orain dela egun pare bat bukatu zen, bai. Lastima, beste bai, hemen ere azken. Atzo bukatu zen, bai. Azken bultzatxo emateko tan, bai. Baginen. Bai. Baina, bueno, ondo joan da, hori. Bai, ondo joan da, bai. Bueno, hori bintzate bai. Eskertzen da. Aipatu diguzu, zinemaldian ez duzula aparteko aukerarik izan filmerik ikusteko, baina baten bat agian bai, izan duzu tarte txikiren bat batera sartzeko? Bai, bakarren bat ikusi dut, eta atzo ikusi nun Foko Amare dokumentala, zoragarri erutu zitzaidan, marabila bat. Eta bai, beste pare bat film ikusi ditut, Iratxe Fresnera dena atzo, bera ere hemeneko batzordean da, batzordekidea da. Eta gero Maider Oleagaren filma baita. Maider izan genuen gurekin. Bai, Maider izango da nere zuzendari laguntzailea. Bai, bai, bai. Spoiler berri bat.
Spoiler herri bat, bai. Ha, beraz, bai, bazabiltza eta hori ere eskertzen da, zuk ere eskertuko duzu. Naiz eta erritmoa batzuan nekagarri izan, ala ibiltzea. Bai, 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 bai. Bestela ezingo nuke, hau da nire pasioa eta zorionez ba, egiteko aukera daukat. Bai. Bueno, bai, ikusiko dugu, ea datorren urteko zinemaldia, Night Shift film laburrau zinemaldien izango dugun edo ez, bestela ere ikusi nahiko genuke. Bai. Eta gainontzeko proiektuekin zortik onena opa dizugu. Eskerrik asko. Eta zurekin batera, urrengo bideo hori emango dugu paso, izan ere, datorren urtean bai izango dela euskarazko zinemagintzan mugarri, edo ez, ezakigu, baina izan daitekeen filme bat, haundila, bai, justu, Joan Garaino eta Aitor Arregi zuzen durikoa, eta zinea.eu satariko lagunek, elkarrizketatzeko aukera izan dute, Eneko Sagardoi aktore protagonista, eta hementxe duzu berak esandakoa.